bukatzen, gaur egun ez dakit bukatzen dira, egia esan, ikasten ari dira, gazteizi referentziak egiten zaizkio, Europako beste hiriburu bezala, nahiko giro arrunta eta gazteik ezaguna egingo zaiela. Eta, alde horretatik, personajekin identifikatzea eta empatizatzea oso erresa da. Esan nahi dut, ez da beste munduko historia. Irizkari liburu honen gakoa hori dela, ez da. Dauken abilezia, erraietara sartu eta horra guztia arakatzen du, eta ateatzen du dagoen guztia, ez? Eta bat ere pudorerik gabe, bat ere lotxarik gabe, eta bat ere komplejorik gabe, ez? Daude, sexu estena gordinak, bere gordintasunean, edo bere naturaltasunean izan da, gordintasunean zaitzatzen igual, bere naturaltasunean, idatzia sentimentuei dagokienez ere, gorputzeko erreakzioi buruzkoak ere bai, alde horretatik niretzat oso liburu kasi organikoa da, porque batzutan jaitu ikutu eta nazka puntu bat eragin dezake. Nazka erabiltzea bilatzen dugu. Nahi du, nazka eragin, pena, pasioa, sentimentu eta sensazio guztiak daude muturrera eraman da. Eta hori da nik uste, argumentuak ez du beste munduko ezer, esan nahi dut historia olako literaturan eta zinematan olako historia asko daude. Baina, berak daukan habilidade berezia hori personaje horretan, batez ere protagonistan edo narratzailean, protagonista ez da narratzailea bereziki hor arakatzeko eta sentitzen duen guztia bat erezeari naturaltasunez batzui naturala iruditzen zaigu, beste gordina irudituko zaio, hori bakoitza irakurleak duen ikuspuntuaren arabera, eta gero idazten jakin behar da. Gauza bada tren bat pasatzen denean hori deskribatzeko habilidadea edukitzea, baina beste bat da barruan daukagun ze hori deskribatzeko habilidadea edukitzea da. Esan baita ere, erreferentzi kultural asko daudela liburuan, bai literarioa, musikaldetik, nik aitortu behar dut internet aldamenean eukita irakurri behar izan dutela gauza asko, galtzen nintzen horren beste referentziekin, alde hortatik ere aberatxara, nahi badezue eguneratu edo danelaren gustuak ezagutu, zuleak dira, horiek ezingo dituzu ezutatu, horiek bereak dira, jarraitu diozue, iritsi bezate, ze literatura gustatzen zaio, ze musika, daudenak dira, eta denak, hori da. Biografiarekin gauza behar besatzen zaizu, pentsatzen dut.